eta ongi etorriak hemen Trinidadeko plaza honetara, eta herrikirolak izango ditugu gaur hemen protagonistak. Lau aizkolari emakume izango dira lanean ariko direnak. Emakume aizkolarien urrezko kopa lehena jokatuko da, lehen aldiz, gaur Santo Tomas egun honetan, eta bosten zenek lehenago moztu. Hoxe izango dute, egin beharreko lana aizkolari bakoitzak. Bosten 35 onzakoak. Egurra ontzetan neurtzen danez, 35 onzakoak. Eta besterik gabe aurkezpena egin eta hasiera emango diogu gaurko saioari. Hemen, nire ezkerreta, bat lote horretan, Zeanuritik Irati Astondoa anjarri dietan. Bizkaikoa gaukera, oso. Bigarren lotea Lesakatik Xanta Sousa, hortze duzu ere. Hirugarren lotea Itzurindikan Maika Ariztegi, hortze duzu. Eta laugarren lote horretan, Beintza Labaien dikan, Irune Izkue, hortze duzu. Bueno ba, epaileak emitza duzkagu, Uxarbe, Etxeberria, Matxain, eta Txertugi, eta lauek izango dira, epaile lanetan hariko diranak. Oiri txaloak ez dira jo, baina bueno, hasiak ordeta daude. Eta mesedez, nahi duzuenean, ekin diozue zuen lanak. Oandi, finala selkatu diranak, Patri Espinal eta Maider Mendizabal. Hoi, erkirola bukatu ondoren, orte zontoinean, izango dira lanean. Eta epaileak, emango diete, hasiera. Eta horrela dutikan Irati Astondoa, bigarrena Santa Sousa, hirugarrena Maika Ariztegi eta laugarrena Irune Izkue. Eta eman dut hasiera. Hortze dituzu. Hortze ikusten dituzuenak aizkoran ikusten dituzuen, baina beste kirol askore egiten dituen emakumeak dira, Irati Astondoa munduaren oso ondo ezaguna da, bizkaitarra. Nola ez gaur hemen aizkolan, Xanta Sousa berriz esanik ez, txinga munduan Euskal Herriko txapelduna. Agustitasun handiarekin gaina. Hirugarreko naritena ere bai. Maika Ariztegi gurekin txapeldun. Ozitzen ere Ilarra Euskal Herriko txapelketan arita zetikoen artean. Hortze giratu dira lau dugu. Irati Astondoa, zer diarra. Eta posute. Hortze Maika, entu dugu nortzeko. Zuren darra. Hortze da Irati Astondoa ere, goztu du bere lehen aurkikoa. Eta Irunek ere, goztu du lehen aurkikoa. Anak, bigarriko memoria. Sousa ere zakarra, baina
Aiotze Brasildarra herrikiro munduan ondo ezaguna egin dela. Batik txingarekin, txingarekin oso erakutsi ibiltzen den emakume. Izue Abaien di eta guztutzeko neska Hementxe Donosti Eurozko kopa horretan Liga de Lemorin Amilia Moskuea Aukeri Izizionean oso berdinetan hortxe da, Gazta Souzak ere, bigarren batatu, hau ere, iguarrin da. Iguarren enborrean, momentunetan, aizkolari guztia. Gazta Souzak hortxe, 44 urte, bai Karintzegi duzela, Karintzegi ere 44 urte baditu. Itzati Tamaika, eta postute. Eskolari betera nobeta, eskolari gaztenanean. Hau Maneska, ánimo! Santo Marcelo honetan herrikirola, lau aizkolari emakume lanean. Herrikirola badago bai, lekua gizonen emakumeentzako, nola hortxe da Irune Izue, baita dikadere eta dago bandera
Oscar Memoria.